dela. Borroka da bizitza bezala. Oreka desorekaren dantza, bai? Gorputzean gure oreka nun dago? Gerritik gora edo gerritik bera? Bera. Bera? Nortzuk uste duzu bera dela? Nortzuk uste duzu gorantza dela? Bai. Vale. Bueno, borrokan horrela hasten gara, ikasten du burua, bera nire burua, eta gero kontrolatzen dugu beste eskorekin bere besoa, bai? Zuk kontrolatzen diazu kanpotik, bai? Orduan, esan duzu goian dagoela oreka, bai? Hori esan duzu? Edo behan? Gorra nago nire. Oreka. Goian. Bueno, nik egiten badut goian, bultzakada bat, funtsa da, bera lurrera botatzea eta bizkarrarekin ikutzea hori puntuak ematen diri. Giltza batekin, ez zindera golpeak eman, ostikadak, ez. Dena izan behar da, giltza bat, edo hankak, edo botatzea, eta nik gero bere gainera, bale? Orduan, nik egiten badut hau, Mikel jausten da lurrera? Ez. Goitik nabil bultzaka, ez da? Bai? En cambio, nik egiten badut hau, nora doa? Bera, ez da? Desorekatu egiten da. Gure gorputzaren oreka dago hankatan. Eta buruan. Lehen esan dut, ez digute erakutsi hankak. Erakutsi digute ez jausten batez ere, ez da? Bueno, borroka daukan sarma, eta kirol asko hori da, desorekatzen badugu. Behan, adibidez, hanka bat errapatzen badio, bera ja hanka batekin dago. Orduan, ematen badio bultzekadatxo bat, lurrera da. Bai? Goitik zailagoa da, zergaitik. Bi oinak sendo daudelako. Eta jeizten badugu pizka bat belaunak, oraindik hemendik zailagoa da. Zaiatu zu oraindik. Mikel. Horrela, ez da? Bai, zaiatu goitik, bultzatzen edo hanka bat hartzen. Nola desequilibratu. Hemen zindago. Hemen ja, zer egingo zenukete zuen, posizio horretan. Bultzatu baina, zer bota bera, zer da errezagoa, ni botatzen. Beste hanka. Ja horreka bakarri dekot baten, ez? Eta ni saiatu behar naiz, saiatu harrapatzen dira, ha? Hau? Zer da, urruna da? Mantentzen naiz, justo, en cambio, harrapatzen banau, hemetik ja, bai?